Egunon guztioi. Azken aldian batzuk eta besteek hitz egiten dute suspertze ekonomikoari buruz. Suspertze ekonomikoa behin eta berriz aipatzen dute, nonbait albiste onak emateko irrikitan daudelako. Baina datu hotzek ezeztatzen dute suspertze ekonomiko hori. Eta errealitate gordinak are gehiago ezeztatzen du suspertze ekonomiko hori. Euskal Herriko jende askoren, familia askoren errealitate gordinak ezeztatzen du hori. Eta arinkeriaz suspertze ekonomikoari buruz aritzen diren hoiei, guk, EH Bildukook, arrisku larri batetaz ohartarazi nahi diegu. Arrisku handi badago Euskal Herriko gizartean haustura sakon bat sortzeko. Bi gizarte sortzeko Euskal Herriko gizartearen baitan. Hausturaren alde batean, lanpostuari eustea lortu dutenak. Hausturaren bestaldean, langabezean gelditu edo lanperkarioa onartu behar izan dutenak. Haustura hori gero eta sakonagoa izan daiteke, eta arriskua erreala da, gaurko arrakala biharko amildegia izan daitekelako. Egoera horren aurrean, EH Bildukook argi eta garbi daukagu non gauden. Badakigu ze aldetan gauden, nortzuekin gauden, zein den gure jendea. Pertsona hoiek, hausturaren alde horretan gelditzeko zorian dauden hoiek guztiak, gu bezalakoak direlako, gure klasekoak direlako, langile klasekoak hain zuzen ere. Eta hori guztia kontuan hartuta, gu argi eta garbi daukagu non egon behar dugun. Eta hor gaude, gu gaude etxerik gabe gelditzeko arriskuan daudenekin. Gu gaude izteko mehatxua duen lantegian. Gu gaude soldatari gabe gelditzen ari den familiarekin. Gu gaude etorkizunik ikusten ez duten gazteekin. Pensiorik gabe gelditzen ari diren nagusiekin. Lan baldintza makurragoak onartzera behartuta dauden emakumekin. Hoiekin guztiekin gaude gu, baina egotearekin ez da nahikoa. Es cierto que estamos, que nos sentimos más cerca de quien más sufre en esta sociedad. Es cierto que nuestro compromiso está con ellos y con ellas, pero estar no es suficiente en este momento. Hay gente que lo está pasando muy mal. Todas esas familias que no saben si van a poder llegar a final de mes. Toda esa gente que con tanto recorte social les están recortando también las ganas de vivir. Gu hoiekin guztiekin gaude, baina hoiek irtenbideak ere behar dituzte, irtenbide zehatzak. Toda esa gente necesita soluciones concretas, salidas concretas a sus situaciones de desesperación. Necesitan alternativas. Y nosotros y nosotras, desde EH Bildu, se las tenemos que dar. Algunos, otras formaciones políticas, dicen que nosotros y nosotras tenemos la cabeza en las nubes. Y no les falta algo de razón, porque a día de hoy todavía no hemos renunciado a ninguno de los sueños que nos impulsaron algún día a empezar a hacer política. Pero también es cierto, y que nadie se llame a engaño, que tenemos los pies en el suelo, tenemos los pies hundidos en la tierra, en las tierras vascas que pisamos. Horregatik, irtenbide zehatzak eman behar ditugu, alternatibak eman behar ditugu. Hoiek esaten dute, hainbeste eta hainbeste jende, akaso, behartuta egongo dela horrela bizi izatera, egungo eredu ekonomiko eta sozialari eutxi nahi baldin badiogu. Eta guk esaten duguna da, kontrakoa, gure ustez, Euskal Herritar guztiak ezinbestekoak direlako, ezinbestekoak zeizkigulako, eredu ekonomiko eta soziala dela aldatzekoa. Eta orain da unea, orain hori da guk egin behar duguna.
Horregatik, irtenbide zehatzak, horregatik alternatibak eman behar dizkiegu pertsona hoiei guztiei. Hori da planteatzen duguna. Eta hartarako, batzuk esaten dute ez dela posible, Madrildik eta Bruselatik datorrena plantillas kopiatzea beste erremediorik ez dagoelako. Eta guk esaten dugu ezetz. Badagoela alternatiba, badagoela irtenbidea. Eta hori da hemen erabakitzea. Euskal Herritarren beharren arabera hemen erabakiak hartzea. Euskal Herriak behar dituen politika ekonomiko eta sozialak, hezkuntza eta hizkuntza politikak hemen erabakitzea. Eta hori da guk proposatzen duguna. Baina guk gainera horrekin guztiarekin batera gure etorkizun politikoa ere erabaki nahi dugu. Hemen erabaki nahi dugu. EH Bilduk Euskal Herriaren etorkizun politikoa Euskal Herritarrek erabakitzea nahi du. Katalunian eta Eskozian egiten ari diren bezala. Eta Eskozian badoaz aurrera. Horregatik, irailaren 18an guan izango gara. Edinburgon izango da EH Bildu. Edinburgon ez ezik, Euskal Herri guztietatik bultza egingo dugu egun hori Eskoziako historiaren egunik handiena bilakatu dadin. Hori da gure asmoa. Baina aldez aurretik, Barcelonan ere izango gara. Barcelonan izango gara, guk ere espero dugun diada definitiboan. Guk ere espero dugulako independentzia, Kataluniaren independentzia adierazi aurretik, aurtengoa azken diada izatea. Bertan izango gara. Eta egia da, txalotzen dugula, Kataluniako instituzioek egin duten autua. Beraien aurrean, Espainiar estatuaren mehatxua, ala, herritarren borondatea errespetatuz, konsulta egitea. Eta konsulta egitea erabaki dute. Ukazioa eta debekua ala herriari hitza eta erabakia ematea. Eta guk argi eta garbi izan behar dugu. Kataluniako instituzioak eta Kataluniako herria ez ditugu bakarrik utziko herriari, herritarrei hitza eta erabakia emateko aleginean. Hortan egongo gara. Badakizu zergatik? Porque la pesada puerta que están intentando abrir en Cataluña es la puerta de la negación y de la intransigencia del Estado español. La misma puerta, la misma, que nos cierra el paso al derecho a decidir nuestro futuro político libre y democráticamente en Euskal Herria. Por eso, cuando decimos que queremos apoyarles, que queremos ayudarles a abrir esa puerta, no estamos hablando de solidaridad. Estamos hablando también de ayudarnos a nosotras y a nosotros a abrir la misma puerta que nos cierra el paso. Y a su vez, impulsar aquí un proceso soberanista, impulsar un proceso en Euskal Herria, es empujar esa misma puerta. Y ese es el mayor favor que le podemos hacer también a la nación catalana en la hora de decidir libre y democráticamente su futuro. Euskal Bidea, zentzu horretan da, kataluniar gizarteari, kataluniar herriari, egin diezaiokegun mesederik handiena. Horretaragoaz, gu horretaragoaz, Euskal Bidea egitera. Gu bagoaz, Euskal Herritarrak eta bakarrik Euskal Herritarrak beraien etorkizun politikoaren jabe egingo dituen prozesua abiaraztera. Eta gure ustez, EH Bilduk lideratu behar du prozesu hori. Eta EH Bilduk lideratu behar du bost arrazoiengatik. Lehenengoa da, gu garela Euskal Lurralde desberrinetatik eraiki behar den proiektu nazionala dugun bakarrak. Bigarrena da, Euskararen eta Euskaraz bizizataren aldeko apustu tinkoa egiten dugun bakarrak garela. Hirugarrenez, gu gara, eta bakarrik gu gara, Euskal Herritar guzti guztiak ondo bizi izateko egiten dugun eskaintza politikoa. Beste alde batetik,
oztopo guztien gainetik, herritarren borondatea bururaino eramateko prest gauden bakarrak gara. Eta gainera, eta hori da bosgarren arrazoia, patriarkatua gainditzeko, ikuspegi feminista batetik beste eredu bat lantzen dugun bakarrak gara. Bost arrazoi hoiengatik EH Bilduk lideratu behar du prozesu hori. EH Bilduk lideratu behar du eta lideratzeko orduan ezin du bi aldetara begira ea gainontzekoek zer egiten duten. No basta con mirar a los lados y ver qué hacen mal o qué no hacen los demás. Es el momento de cargar con el país en la mochila y continuar andando en esa vía vasca que hemos emprendido. Es el momento de dejar las excusas para los demás, porque nosotros y nosotras tenemos razones para el cambio político y social en Euskal Herria. El liderazgo que tiene que desempeñar EH Bildu no se puede hacer de cualquier manera. Hay ciertas formas que son imprescindibles para ese liderazgo que tiene que desempeñar EH Bildu en este proceso para hacer únicos dueños y dueñas de su futuro político a todos los ciudadanos y ciudadanas de Euskal Herria. Lehenengoa da, proposamenak egiteko, proposatzeko entzun behar dugula. Herritarrei entzun behar diegu. Herri mugimenduetan dauzkagun kidei, eragile guztiei entzun behar diegu. Entzun, entzun eta entzun. Guk proposamenak egiten dituen belarri bat izan behar dugu. Bigarrena da, erabakitzeko partekatu behar dugula. Erabakiek guztionak izan behar dutelako. Erabakiek guztionak izan behar dute. Eta erabakiak hartzeko prozesua, erabakia bera bezain garrantzitsua da. Horregatik, hartu emanak ugaritu behar ditugu, eta aldean itzeko elkarrizketak suspertu behar ditugu. Eta eraldatzeko, borrokatu behar dugu. Ez da aldaketarik egongo, borrokarik ez baldin badago. Inork ez dizkigu askatasuna eta justizia soziala oparituko. Bakarrik borrokaren bidez, bakarrik borroka eginez, lortuko ditugu. Eta badakit, ariketa guztia zaila izango dela. Baina ziur naiz, EH Bildu osatzen dugun gizon emakume guztiok, herri-zerri, auzoz-auzo, hau guztia egiteko gaitasuna dugula. Ahalmen hori guztia badugula. Bada garaia, ahalmen hori guztia leher arrasteko. Eta horrekin, esan nahi dut, aipatu dudana, para proponer, escuchar, para decidir, compartir, y para transformar, luchar. Esos son los ingredientes, esas son las formas que nos exige el liderazgo que tiene que desempeñar EH Bildu en este proceso, un liderazgo que lo tiene que desarrollar pueblo a pueblo, barrio a barrio. Badakit, gure aurrean daukagun lana ikaragarria dela. Baina gure ardura da, guk egin behar dugu. Beste inork ez du gure ordez egingo. Beraz, guazen gure auzotara, guazen gure herrietara, eta guazen lan hori guztia egitera. Guazen prozesu hau, betik gora, lideratzera. Badakit, sekulako lana izango dela, badakit, batzuetan nekatuko garela. Nekatuta zaudetenean, lasai hartu. Atxedena arezazue, eta pentsa, egiten ari garen guztia merezi duela. Eta merezi du Euskal Herriak dena eta gehiago merezi duelako. Gora EH Bildu, gora! Gora Euskal Herri, berde, gorri eta morea.